Eguerdion, eguerdion ikusentzaile salien guzti hori lezamatik, emetxegagoz, Iberdrola ligako partidua zeueri eskentzeko presto, eta bosgarren jarmaldian, Atletik Espainol. Baloi ardira, Damaris, Damaris epaloiare barron ipini, Luziagaren kontrola, Mimi, penalti. Ez dago ezer adira ziepailak. Damaris eburuz ikutu, lehia pebai, baloia Luziaren tza, benga Luzi guazen, ia zuzerrataraten dauan, Luziak, aia barruan, jaurti gileke, Luziak erdiratu, Mimik, kampona! Ez da heldu lehia baloi horretara! Lastima! Atletiken, baseguren jokaldi honen lehenengo zati honetan, Luziak erdiratu, hortxe ikustu duzu errepikapena, lehia, bigarre zutoinean, erdiratu, baina ez da heldu lezamarra, lastima! Hor, bota punteaga zikutu dau, baina baloia kanpora joan deago, lehiari. Venga, ipini baloia ondo, area barruan ondo doan, ekan ez da heldu, gora. Lehiaren burukada gora joan da, eta Damarisen tza, Damarisek, eunaten itxi, eunatek erdiratu. Baloia Damaris eriduriako jaurti, Mimi. Bueno, babada, zio zer. Lehenengo zati oneri amaiera emongo dut zon jokaldia. Amabo segundu, falta dira. Kate kalea barruan ipini baloia, kontuz! Kampura. Iten daule zamarrak, oso ondo jardiratzeri daukan. Baloia zapaldu. Lehiak erdiratu ondo doa, urrundu dulze, nekan ez taldu, bai helduko da Damaris. Damaris, baloia prestau, jaurti! Kampo da! Eta falta Espainolen alde, ondo doa falte atara, gola. Azelako gola sartu dagoan Torradak. Gol bikaina, Torradak sartutakoa, utz eta bat markagailuan, gauza diren moduan, gol bikaina izan da Torradak sartutakoa. Falta jaurtik eta zuzenean, nik uste dut, eskuadra eskuadran ipini dagoela baloia. Atletiken aldeko iuak. Oso ondo jaurtita, eh? Oso ondo, gauza diren moduen. Andenek, bueno, ba, estira da oso ondo egiten da, baina baloia oso ondo kokatu dugu. Damaris, Damaris segurularen pasea, nekane giltzen ere barruan, Mimi! Hor penalti bezkatzen debien, baria da jokalaria di. Palomaren pasea, kontu zona dalako, Eli despalde kurten, anderatzen itxi dau, Eli kerdiratu, eta gola, hala. Larok eta bosgarren minutuan, utz eta bikoa, Eli del espalek sartuta, Eli del estalen gola, eta utz eta bikoa gaz, ja partidua merabakite dauela esan geinke. Jentea ja lezaman behazida ja jentea desfiletan. Atletiken aldeko jua gaur ez da egun izan. Luzi baloia babestuz, baloia unateren zat, eunatek erdiratu, eskerrez ondo du erdirak eta Maria Zirauki baloia gaz, Mimi gelditu Erika, Erikak eskerrez bezin. Baloia urrundu egindago azkenean Torradak. Maria gatxokatu. Pase ona ane azkondaren txatanek erdiratu. Gol! Gol, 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 gol! Gol! Atletiken gola, larogeta amargarren minutuan, bat eta bikoa markagailuan ipini dana. Ia ba azkeneko bost minutu honetan Atletikek zer egiten dagoan. Ia oso zer lortzen dagoan talde zurigorriak. Palomak bere atean sartu dagoela. Espainolentzat. Eta amaitu egingo da partidua. Bete da laro eta mazgar mitu amaitu de partidua. Amaitu da partidua. Atletikek bat, Espainolek bi. Eta porrota Joseba Agirreren neskentzat. Beste bari pa.